Atxaldeon, Uxiak esan bezala. Gaur jarduera fisiko inklusiboen ingurun arituko gea, eta hortako hementxe azkau gure hiru arituak, bai. Ezkerreteko eskina, Joxan Musain, iraola, urte luzez irakase izan dakoa landa berrin. Nire eskuineta hemen, Izarrak Irretxe Iradi, herriko ekintzaile eragile sutsuitako bat. Eta gero, azkenekoa Beñat Larrañaga Urdan Pileta, gaur egun Usurbileko zinegotzi, eta eskola kirolai hainbat buelta emandako usurbildarra. Orduan, orain hasiera baten hiru hizlarik entzungo ditugu, bai? Eta gero utziko dut arte bat, galderak iteko, nik ere galdera batzu botako izkiet, eta zuek ere parte hartzea nahiko genuke, olako solasaldi moduko bat edukitzeko, bale? Orduan, hasi. Atxaldeon denoi, eskerrik asko etortzearren, batez ere, kanpoan dakaun egualdi zoragarri hau ikusita ez da. Eta eskerrak emanen baita ere, gonbidapenagatik, gaur egun Usurbilen bizi baldin naiz ere, askok badakizuen bezala, nire sorterria da Lasarte, Landaberrin ikasitakoa naiz, eta badaka niretzako berezitasun bat bertan egotia, ez? Eta gaina, zorionekoa ni otsailean atzatu beharra izan zen dutela, ze justu koronavirusak ere harrapatu ninduen, eta ezin izango nuke etorri gini izan balitz, ez? Baita ere aprotxatu nahiko nuke, azken urte hauetan herri bezala egiten izaten lana goraipatzeko, ez? Ikusi besterik ez dago, justu hain ere zesaiak ere indezuten, eta nolako jardunaldik antolatu dituzuen, jakin kanpotikan jarraitzen degula, ikusten zaituztegula, eta animorik handiena lan hortan, ezta? Nik, kontatuko dizuet gaur, pixkat Usurbilen eskola kirolaren baitan, azken urtetan eman dugun eraldaketa txiki bat, baina hasi baino lehen nahiko nituzke, datu edo zehaztapen pare bat eman, ez? Askotan, eskola kirola hitz egiten dugunean, edo guk eman dugun eraldaketa hortan ere, sortatu zaigu, batzuk akaso ez dutela ondo ulertzen zer dan eskola kirola. Eta ez dut esaten gutxiesteko asmoz, baizik eta azkenean beste gauza askotan bezala ez baldin mazaude, ez baldin mazu gertutik bizitzen, edo ez baldin mazabiltza hortan, askotan hainbat informazio ez daukazu, ez? Zer da eskola kirola edo zer barne biltzen dan bertan? Azkenean eskola kirola, esan ezagun, 8 urtetik 16 urte bitarteko kirol edo jarduera fisikoaren jarduera bea da, zehaztapen gehiotan sartu gabe, egia da gaur egun 6 urtetik 16 urte bitartera konsideratzen dela, eta praktika batzutan, kirol batzutan 14 urtera arte egiten den jarduera oro dela eskola kirola. Bertan ibilbide ezberdina daude, izan daitezke sustapeneko jarduerak, izan daitezke parte hartzekoak, edo izan daitezke errendimendura bideratutakoak. Baina guzti hori da, pelotako saioak izan daitezke, futbolekoak, eskubaloikoak, saskibaloikoak, voleibola izan daiteke igeriketa, guzti hori barne biltzen du bertan. Eta baita ere sartzen dira hor kirol eskolak. Futbol eskolak, errugbi eskola, uste dituzuela hemen Lasarten, edo eskubaloi eskolak, edo denalakoak. Esan zagun kirol batean espezializatzen diren bide horiek. Eskola kirola, foru arauaren aginduz, eskolen bitartez kudeatzen den elementua da. Eta bai izan beharra dauna, herri bakoitzaren errealitatea oso ezberdina dela. Foru arau badago, baina herri bakoitzan nola aplikatzen den eskola kirola edo zer realitate egon daiteken, ez dauka zer ikusirik. Ez dauka zer ikusirik Usurbilen nola antolatzen den eskola kirola edo Lasarte nola antolatzen den. Alde, zergatik, besteak beste esan duten bezala, eskolen bitartez kudeatzen delako, eta herri bakoitzeko eskolen errealitatea ere ezberdina delako. Gaur egun hemen bi eskola publikoren bitartez kudeatzen da, baina aldiz Usurbilen bi eskola txiki baldin baditugu ere Zubietan eta Aginan, kaskoan bertan ikastola bakarri daukagu, eta ikastola ez duten duten kasu honetan itunpeko ikastola. Hau da, ikastolan elkartean baitan dagoena, sartu gabe pribatu, publikotasun eztabaida hortan, askorako ematen baitu, baina diferentzi nabari badago, eta da, itunpeko ikastola batek zuzenean kontratatu dezakela, edo zuzenean antolatu dezakela eskola kirola, eta aldiz eskola publikoa dauden toki horietan
guraso elkarten bitartez antolatu hori dela. Ezta? Kasu honetan hemen okerrezpanago taldatu ezbaldin bada, guraso elkarte jakun kontratatzen dute jarduera hori aurrera eramateko, ezta? Bueno, pixkat marko orokor hori kokatuta, gero ulertzeko zer usurbilgo eskaintza dela eskola kirolaren unibertso hortako zati txiki bat, baditugulako beste realidade batzuk. Usurbilgo antolaketa orokorra azaldu nahiko nuke zeintzan leheno, ez? Leheno nola ginen antolatuta. Esan duten bezala eskaintza anitza dago. Judo egiten da, igeriketa, dantza ez dago hor barruan, baina jarduera fisiko bezala, ni bintzat ala konsideratzen dut, ez? Pelota, futbola, eskubaloia, gimnasia ritmika, ez? Eta hor barruan, kokatuta dago multikiroleko ibilbidea esan ezaguna, gurean garai hartan izenazuna kirolaz josta eta kirolaz blai. Esan ezagun, lehenengo mailatik, laugarren mailarako eskola umeekin egiten dan jarduera hori, ez? Hori da pixkat, eskaintza guzti horren barruan, hori da guk eraldatu genuena, ez? Gero sartuko naiz pixkat eraldaketa hori zer eta nola. Eta gero Usurbilen horrek jarraipena ematen dio 5. eta 6. mailan, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailan, naturalki futbola eta eskubaloia eginez multikiroleko ibilbide bezala. Usurbilen 2 kiroloie direlako aurrera begira talde kirol bezala irtera dutanek, ez? Eta hemen bai aipatu behar da, badirela ja urte asko udalak ekarpen ekonomiko esanguratsu bat egiten duna, profesionalizazioari begira eta klubekin elkarlanean. Usted izango da, gerora ere aipatuko duten bezala, faktore garrantzitsu bat, benetan kalidadezko saio batzuk eta jarraipen bat egin nahi baldin bada. Hori izan guk genuen eredu esku artean duela urte askotatik, 2017 arte, nolabait ere eredu klasiko bat. Esan duten bezala, herri bakoitzak bere ñabardura eta xetasunekin, baina eredu klasiko bat, eredu arrakastatsu bat. Ia ikastolako ikasle eta zitzeite baldin badet, praktikamente euneko nahi parte hartzen zuna. Baina 2016-2017an hasitzaigun inguru ezberdinetatik kezka bat sortzen hasitzaigun, ez? Alde batetik, ni momentu hartan, ni irakaslea naiz berez, bertan ikastolan gainea, eta ikastolan ematen ari ginen aldaketa pedagogiko bat, ez? Hasi aurrezkuntzatik eta lehen hezkuntzara ere bazotorren, ez? Delako konfiantzaren pedagogiaren inguruan, eta asko hausnartzen hasi ginen, aurraren inguruan, aurraren nahiak, aurraren beharrak. Eta hor, kezka bat sortu zen, ez? Nolabait ere ikastola edo hezkuntza formalaren ibilbideak bazeramala bide bat, eta hezkuntza formalarena, kaso, etzegola lerratuta ikuspegi pedagogiko horrekin, ez? Bestalde etorri zen ere, guraso batzun kezka. Eredua arrakastatxoa izanagatikan, faltan botatzen zutelako hainbat elementu, ez? Oso kirolera bideratutako eredu bat ikusten zalako. Eta bestalde ere, horrek, kezka beretsua hezitzaileen artean ere, ez? Hezitzaileen artean ere, ikusten zutelako, lehiakortasunak, gatazkak, nola konpondu ziteken hori, ez? Orduan, kezka partekatu hortatik, nola bat esan ezagun, talde eragile bat sortu zen, eta talde eragile hortan parte hartzen genuen bai ikastolak, parte hartzen zuen DBH-ko gorputz hezkuntzako irakasleak, eskola kiroleko koordinatzaileak kasu honetan ikastolako langile da baita ere, neronek hartzen nuen parte lehen hezkuntzako ikasketa buru bezala, herritar bat zegoen, guraso bat, bere semea momentu honetan pasa behartunak adintarte hortara. Kasualidadea, edo ez, guraso hau edo herritar hau unibertsitateko irakasle zen zientzia eta jarduera fisikoen unibertsitatean, eta zorionez berarekin ekarri zituen bere ikasleoi edo bere ikasle batzuk ere gai ezberdinetan oie bai adituak edo zianak. Eta parte hartu zuten baita ere ordura arte kirolaz josta, kirolaz blai izendazun jarduera horren hezitzaileek. Eta kezka horren inguruan aritu ginen, ez? Errepikatzen dut naiz akaso, baina
nola errendimendura bideratutako eredu bat zan neurri handi baten, nola gure eskaintzaz haratago umen ordutegiak toperaino beteta dauden extraeskolarretaz, eta horrek nola eragin izan duen urtetan kaleko jolasaren jetxiera, falta hori ez. Eredua maskulinizatua zegola, nik esan duten bezala, koherentzi pedagogiko bat falta zala, zegola ez. Eta hortikan, kezka partekatu hortatikan, diagnosi txiki bat egin genuen, datu batzuk ateratzen saiatu ginen, eta ikusi genuen nola, DBH bat bira arte, ikasleen 90% edo, jarduera fisikoarekin lotutako eskola kirolaren ekintzaren baten parte hartzen zuela. Ez datu ona. Baina DBH 3 ja nabari izan parte hartze datu hori 70%ra edo jaisten zala. Eta hortikan aurrera, esan ezagun jarduera reglatu moduan federatu, eskola kiroletik, ondoren federatutako jarduerak daude oroar, herrian 10% bakarrik parte hartzen zula, nola bat ere, ez? Alegia, izugarrizko beraka da. Noski hemen ez daude kontutan hartuta, kiroldegira juten dianak, edo ez dakit, espinineko ikastaroa egiten dunak, edo bere kabuz mendira korrika edo bizikletan juten denak, ez? Horiek pandemian ondorioz ere areagotu indiala, baina bazan datu esanguratsu bat eredu horren ondoriotako bat, ez? Eta egin genuen beste azterketa bat izan zen, jarduera moten azterketa, hau da, gure eskaintzan egiten genituen jardueren azterketa bat. Eta hor, ondorio batzuk atera genituen, ez? Nola segituan pasatze ginen jolasetik kirolera. Lehenengo maila eta bigarrenean jolasa, aguantatzen zuen, baina segituan beti tendentzia, ez? Kirola. 10 urtetik aurrea erabateko eredua gailentzen zala, eta zala lehiaren eredua. Lehiaketarekin lotutakoa. Estandarizatutako izalakuntzetan burutzen zala, edo futbolzelai baten, edo kiroldegiko pistan, beti eremu berdinetan, da horrek azkenean ziurgabetasun falta ekartzen zula. Normalian, gainera, jardurak izaten zian gidatuak. Hau egin behar dugu, modu hontan, arau hauekin, jolas librea eta autokudeaketarik ez. Hezitzaileen profila ere, lotuta zegoen oso kirol izaerarekin. Bazan bat futboleko jokalari hoia, bestea pelotan ibiltakoa, bestea eskubaloian, denak ikuspegi berdinetik. Saioak prestatuta egoten zian, baino ez zegoen inolako programaketa edo loturarik edo koherentziarik urte guztian zehar egon zitekenekin. Eta ez zegoen loturarik ere, kasu honetan ikastolari egiten dute referentzia, ikasle gehienak bertatik etortzen delako, portzentai altu daten. Ez zeukala ere loturari gorputz hezkuntzako edo gorputz heziketako saioetan egiten zen horrekin, eta horrek askotan ekartzen zuen jardueren errepikapen batera. Azkenean denok botatzen tiratzen dugulako ezagutzen ditugun antzeko jolasetatik, ez? Ez egon gurasoen eta herritarren inolako parte hartzerik, eta herriko ekitaldi edo herriko beste eragileekin inolako loturarik ez deneukan ezertarako. Orduan hortikan, ondorio orokor gisa ze ate genuen, ez? Gaiarekin lotuta, ez? Guretzako ikuste genuen eskaintza hori, naiz eta arrakastatxoa izan, etzala inklusiboa. Etzala inklusiboa zentzurik zabalenean ulertuta. Ez muga fisiko edo mentala izan dezakeen norbaitentzako, baizik eta orokortasunetik. Hau da, gaitasun motore ezberdinak edo afizio edo gustu ezberdinak ez genitula kontutan hartzen. Jendea hor sartzen da, eta egiten du, eta arrakastatxoa zen eredu hori ez, baina zerbaitegatik uzten zuten ondoren. Hor badago, hau da, talde izaera horregatik, askotan edo presio sozialagatikan parte hartu bai, baina ondoren abandonotasa handia zela. Ze beste ondorio atera egin ditu, hori aldatu nahi baldin genuen, orduko antolaketak muga batzu zitula. Bai denbora aldetik, bai espazio aldetik, bai antolaketa aldetik, esan duten bezala hezitzaileen profila ere espezializatuak gira zen hori aldatzeko, formakuntza bat falta zen edo beste ikuspegi bat, ezta.
diagnosi hori eginda eta pixkat ondorio horietara iritsita, halako oinarri teoriko bat idatzi genuen, ez? Zer nahiko genuke, nola nahiko genuke, ez? Irudikatu, amestu, esan ezagun. Hor genbiltzan, saioak aurrea, saioak atzea, hezitzaileak beldurti, gogotsu baino beldurti, ez? Aldaketa baten beharraren jabezian, baina era berean aldaketa horrek zer suposatuko zien, bere ziurgabetasuna sortzen zien, ez? Aldaketa guztien aurrean sortzen zaigun erreakzio hori, ez? Ostras, kontuz, ez? Ze izango da, zer suposatuko egiten, eroso sentituko naiz, ez? Baina, zorionez momentu batean, klakin zuten eta presta agertu zian, ez? Eta hau izan zen, 2018ko ikasturte bukaera, maiatza, ustez, ja ekainan sartzen eginela, eta talde eragilean ikusi genuen, aprobetxatu behar dugu, motibatu dira, gogotsu daude, guazen danakin, idatzita genukan hortan, guazen antolaketa berri bat bilatzea, eta aurrera, ez? Eta, gerora begira igual, azkarri izana ere, etzan oso onuragarria izan guretzako, gero aipatuko dut, baina 2018ko irailan ja, 18-19 ikasturtean, irailan zirimara, leheno kirolaz josta eta kirolaz blai izendazun horri, izaera aldatzeaz gain, ikusi genuen izena ere aldatu behar geniola, ez, kirolarekin lotura hori, eta zirimara deitu genion. Eta gaur egun, lehenengo mailatik, laugarren mailara eskaintzen dugun multikiroleko ibilbide orokor hori zirimara izena du, ezta. Egia esan, ikusmin handia sortu zuen, eta nik usteet bertan jabetu ginela guztiok, eta batzutan, nik usteet, ezkerretik jarduera fisikoari behar bezala usteko garaia badala, ze pixkat kirola eta jarduera fisikoa nik usteet baditugula pixkat baztertuta, beste eremu batzuk goraipatuta landu ditugu bezala, iruditzen zait badala momentua aldarrikatzeko. Azkenean, jarduera fisikoak eta kirolak, uste duguna baino eragin handiagoa dauka, uste duguna baino askoz jende gehiagorengana iristen da, eta aitzakia bikaina da hainbat eta hainbat zehar lerro lantzeko, ez? Izan parekietasuna, izan euskera, izan integrazio elementu bezala, ezta? Eta gu hortxe, barkatu behar, parentesi hori, baina gu hortxe kontuatu ginen, zer nolako ikusmina sortu zuen gai horrek, zutegiko auditorioa pandemia aurretikan gurasoz toperaino bete zanean 150 pertsonekin, ez? Harrituta gelditu ginen, eta akaso ez genuen aldaketa horren eragina behar bezala neurtu. Baina, kontua kontu arrankatu genuen eta hasiera oso potentea izan zen, 153 umekin hasi ginen. Justu ere Usurbilen, tokatu zen, jaiotze tasa bun hori, beste herrietan bezala, Usurbilen ere tokatu zen, adintarte hortan ume gehiago zeudela, ezta. Eta zer da zirimara? Da, esan deten bezala, eskola kirolaren baitako eskaintza bat gehiago, baina kasu hortan, hainbat erabaki hartu genitun, nahi genitun helburuak lortzeko, ez? Ze helburu genitun? Alde batetik, inklusiboagoa izatea. Nola, ez, aukeratutako jarduera horietan, arreta bereziki jarriz, zeinentzako ari ginen iten, eta aniztasuna pixka zainduz, ez? Ziurgabegoa izan zedila, eta hortarako, kalea ateatzen hasi ginen jolase da. Kalea, espazio naturaletara, belarretara, erreketara, anitzagoa izatea, jarduera eta jolas motak zabalduz, ez da izan dena leian oinarritutako jolasak, baizik eta adibidez jolas kooperatiboak ere izan zitezela, edo momentu batzutan adinak nastuz. Leheno adin bakoitzak bere ordua zeukan da bere saioa, eta guk momentu baten egin zen adin guztiak ordu berdinera ekarri. Batzutan aparte ibiltzen zian, baina beste batzutan saio berezia deitzen genio horietan, lehenengo mailatik laugarren mailara, adin ezberdinak nastuta egiten genituen jardurak. Koherenteagoa izatea bilatze genuen, esan deten bezala ikastolako hildo pedagogikoekin nolabait ere uztartuz. Komunitatearekin ere lotura bat bilatu genuen, eta hortikan sortu genituen familia planak. Familia planak proiektu oso xumea izan zen, baina bilatzea geuna zen urtean zehar, 3 asteburu aukeratu,
eta 3 asteburu horietan gonbita egin ume zein guraso elkarrekin zerbaitetan parte hartu zezaten, ez? Kasu hontan, lehenengoan ni uste politena izan zen eta komunitateekin lotu, hau da, famili plan bat herrian dagoeneko antolatzen zen jardueraren baten bueltan gure eskaintza egin ekimen horri, ez? Ba, adibidez, erle eguna izaten da, edo izaten zen, uste jubilatu diala ja, oso egun potente Usurbilen, eta antolatu genuen gauzetako bat izan zen, familian ezkutaketan jolastea. Aprobetxatuz, Usurbilen egun hortan jende asko etortzen zala, eremu bat mugatu genuen, eta familika ezkutaketan jolasten ibili ginen, eta egia esan, oso esperientzi polita izan zen. Egia da txikienekin funtzionatzen zula gehiago, 3. 4. maila gurasoekin ez dute zer jakin nahi, baina baliatu genuen ere kuadrilla txoka jolasteko. Eta izan zedila ere pixkat esperientziala, gidatutako jarduera batzutan baina beti ez, batzutan gidatu gabeko jarduerak izan zitezela, eta esan duten bezala, espazio berritan, ez da. Baina noski, guzti hau egiteko, esan duten bezala, hainbat aldaketa burutu beharra zeuden, ez? Saioen iraupena aldatu beharra zegoen, ordubeteko saioak egiten genitun leno, eta ordubeteko saioak etzien, zitzaile esatuten, baina ni hemen futbolzelaian nago, eta ordubeten bakarrik ez dakit noa joan behar baldin badet ez di denbora ematen. 2 orduko saioak eskaintzera pasa ginen. Eta horrek eman zigun bi gauzetarako aukera. Bat, saioaren bera antolaketa ezberdina egin, harrera momentu bat iriki, ordu erdi zuten sartzeko, nahizunak lauterretan sartu, nahizunak 5etan, tartean norbaiten baldin bazun familiaekin meriendatu eta ondoren sartu, malgutasun hori eman, lasaitasun hori, Lasarten ikasten duten Lasarten ikasten duten usurbildarrak jun nahi baldin bazuten ere jarduera oraindik hasi gabe zegoela sartzeko aukera, pixkat eta hori badaukagu erronken arteak. Esan duten bezala, multzokatzeak ere, adin berdinak egun berdinetan elkartzeko apustu hori, kontratazio berriak egin behar izan genitun eta hor beste perfiloa bilatu genuen, kiroletik haratago, aisialdiarekin lotura zeukan jende kualifikatua ekarri genuen. Nola bat ere, elkarrekin osagarritzeko eta eskaintza berazteko. Espazioen behar definizio bat egin genuen, identifikatu genitun herrian zehar ze beste espazio natural edo kaleko erabil genitzaken, eta saiatu ginen programaketa bat egiten, urte guztiko programaketa bat, eta neurri batean urtaroekin lotuta egon zitekena. Eta, bukatzen juteko, ez dakitela denbora nola di joan. Hoi izan da pixkatez, zer genuen hasieran, nola elkartu ginen jende ezberdinak kezka berdin baten bueltan, eta helburu batzukin nola saiatu ginen eskaintza hori eraldatzen. Hobetzeko gauzak baditugu, eta hasieran esan duten bezala, akaso denborak ez genitun ondo kontrolatu, ez genuen beharraina pedagogia egin eta familia batzuen partetik etzan ondo ikusia izan, esan duten bezala lehia eredu hori gailentzen dalako eta nolabait ere status quo hori mantentzeko borondatea bazegon familia batzuen partetik. Hori da pixkat oraindikan ere hausnartzen jarraitzen deguna eta moldatzen saiatzen ari geana, nolabaiteko oreka bilatzeko, ze argi dago, guk ikuspegi bat daukagula eta eredu baten sinisten dugula, baina egia da baita ere, umeekin landu beharra dagoela, umei entzun beharra dagoela, ikusi behar dela behaik zer nahi duten ere, eta esan duten bezala hor oreka bukatu ez. Eskaintza hori zabaltzeko ahaleginetan bagabiltza, ze benetan esan duten bezala, lehenoko eredu hori arrakastatxoa bazan, baina arazoa gora begira daukagu, ez? Orduan, gure asmoa da betikan eraldatu, baina gero albaldima dugu jarraipen eman goraka. Eredu alternatibo bat sortu, lehiatu nahi dunak, errendimendu nahi dunak, bidea ziurtatuta dauka, baina zenbat eta zenbat jende galtzen dugun bidean, jarduera fisikoa egiteari usten dionak, nahiz eta batzuk aurrerago berreskuratzen duten, ez? Egia da ere, hemen arazo handi bat izaten dela, finantziazio falta handia badagola, aldundiaren partetikan ere, azkenean deno dakigu kasu askotan bolondresez osatutako sarea izaten dela eskola kirolekoa,
Baina indargune batzuk ere nik uste baditugula, ez? Eta da, hausnarketa sakon bat egin genula, ez dela egun batetik bestera egindako aldaketa da, baizik eta hausnarketa sakona justifikatua eta arrazoitua dela. Gaur egun mahai tekniko bat sortuta dagola eskaintza honen inguruan, eta mahai tekniko hortan biltzen gea bai udala, bai Noaua Kultur Elkartea eta Udarrei ikastola, hiru eragile sendo gea eta berme hori badaukagu. Profesionalizatuta daukagu zeharo, gaur egun 7 langile ditugu, batzuk kontratu luzeagoa beste txikioekin, baina bakoitzak bere lan baldintza al eta duinenekin. Koherentzi bat lortu degula, behintzat ikastolak biltzen duen, lantzen duen hildo pedagogikoarekin, eta gainera auzoetan hasi gehala eskaintzen, aurten bai Zubietan eta bai Eginan ere espreski bertan eskaini dugu. Eta bueno, albo ondorio bat izan da ere, lehen zeudena, baino lanpostu gehiago sortu ditugula, ez? Orduan, bada jorratzeko bide bat eta hortan saiatuko da. Eta, beste eskerrik asko entzuteagatik eta gero zalantzetako tartea hongo da, gelditu badia. Kaixo denoi, atxaldeon. Hementxe gatoz zurduritasun puntu batekin, baina eskertzekoa da azkenen etxe giroan bezala sentitzea, arpegi ezagunak ikustea, eta beraz, mila esker gerturatu zaten guztiei, eta beste alde batetik eskerrak eman ere bandolaketan jardun zatenei, erregintzan gabiltzan hau bakigu zenbat oztopo jasatitugun gaur egun, eta ere gehiago COVID egoera honetan gauzak antolatzeko, eta beraz eskertzekoa ere mailinguru hau aurrera eman izana. Nere partetik esan, naizela hola oso aditua ere gai hontan, egia da jarduera fisikoa eta kirolen zientzien gradua ikasi etela, nire ametsa gorputz hezkuntzako irakasle izatea litzatekela, eta hortan zer esana izango dute ziurrenik Joxanek eta Albertok ere, ez, bide hortan motivazio izan dialako. Eta besterik gabe esan, master amaierako lan egiteako garaian izan dituten hausnarketa batzuk edo partekatuko ditutela zuekin, eta askotan iruditzen zaitela teorian kritikatzea oso erresa dela eta gero praktikara goazenean gure kontraesanekin ite deula topo, baina hortan datzela denon ikasketa prozesuak, eta saiatu behar gara gizarte bat eraikitzen pauso horiek emanaz. Behin hau esan da, aipatu irakaskuntzako mastera egiten ari itzala, pasaren urtean Lasarteko Uriarte Institutuan initula gorputz heziketako saioetan praktikak, bertan Adolfo Leibar izan tutore gisa, eta beha komentatu zian, kurtsoan zehar izango genula ikasle bat, klase batean zehazki istripu bat jasantzuna, eta animatzen izan saio batzu prestatzera, beak ere kompetentzia motorra garatzeko aukera izan zezan, ez? Eta horri bueltak ganen bilela, pentsatu nun master amaierako lan agian hortara bideran ezakela, ikusita azken baten ezitzailegean egin gure helburutako bat badala ikasle ororen garapen integrala bermatzea, eta ikasleek ere badutela eskubidea parekidetasunean, aneztasunean eta aukera berdintasunean eziak izateko, ez? Eta bide hortan orduan saiatu nintzen ikusten Euskal Herri mailan eta estatu mailan ze eredu desberdin zeuden testuinguru inklusiboak sortzen zituztenak edo ahalbidetzen zituztenak. Eta horiek biratzen, kontuatu nintzen horietako askok eta askok oinarrian gorputz adierazpena zekatela. Eta pentsatzen hasi nintzen, nire bizitzan ere gorputz adierazpenak ze garrantzi izan zuen, hemen asko eta asko pasagea nik ustet kukukan zerkitantza eskolatik, erketzetik, semblantan daluzetik, hainbat eragile daude Lasarten kultura bizia egiteguenak, ez? Eta bertan, gorputz adierazpena tantzerkia lantzeak iruditzen zait, nire burua eta gainontzeko ezagutzeako garaian, nire autoestimuan, nire burua maitatzeko garaian, eta taldean, azken finen taldea ulertzeko nekan moduan izugarrizko eragina izan dula, eta nire garapenean oso positiboa izan dela. Eta hortaz, sentitzen nun, hezkuntza prozesuan, batez ere bigarren hezkuntzako etapan, behar baino presentzia gutxiago izan zula gorputz hezkuntzak, eta ikusita bai Euskal Herri mailan eta estatu mailan inklusioa bermatzeko ze baliabide eta balio eskain ditzaken gorputz hezkuntzak, hasi nintzen biratzen ea hezkuntza kurrikulumean, Heziberri 2008an, ze presentzia zekan gorputza adierazpenak. Alde batetik aipatu, gaur egun garai bateko
hezkuntza sistemaren herentzia txiki bat edo jasotzen dugu, eta garai batean bai memorizazioari, esperimentazioari baina garrantzi asko handiagoa ematen zaiola, eta oraindik orain egia da gorputz hezkuntza, plastika, musika bezalako arloak bigarren maila baten daudela edo gutxiago baloratzen diala, eta hortaz ordu kurrikularretan edo lektibotan presentzia txikiagoa dutela, baina hala eta guztiz ere gorputz hezkuntzak astean 2 ordu bakarrik izateaz gain, ikusi nun kurrikulumean gorputz adierazpenak bazekala behar besteko presentzia edo hainbat ataletan aipatzen zala. Baina aldiz gero kurrikulum idatzian agertzen hori ez zala islatzen benetako praktikan. Izan ere, gehien bat eskola kirolen eta aipatu ezun bezala kirol hegemonikota jotzen da, eta aldiz, iruditzen zait, balio femeninoagoak dazkaten arloak edo, atzean uzten diala, eta horren arrazoia izan daiteke alde batetik formazio falta dagolako, irakasleak ez dialako konfiantza sentitzen gorputza erazpena bezalako arlo bat emateko, eta aurre iritzi asko dazkaulako ere, agian klasean ez du funtzionatuko, ikasleen erantzuna ezakin nolakoa izango da, eta beldur horietatik abiatuta beste gauza batzuk lehenesten diala. Orduan, kontuan eukita kirola eta jarduera fisikoa ere gizartean isla badala, eta gaur egun sistema kapitalista eta heteropatriarkal batean bizi gehala, iruditzen zait irakasle bezala hausnartu beharko genukela ze jarduera proposatzen ditugun. Jarduera horiek azkenen daude ezaugarritu da barne logikaz eta kanpo logikaz. Barne logika litzake jarduera hori ezaugarritzen duen arauen multzoa, hau da, memoria duna bada, irabazu eta galtzaile bat dengo da, eta ikasleek behaien emozioak amaiera horrekin lotuko dituzte. Ziurgabea bada, esan nahi du natur esparru batean lantzen dela, eta orduan ikasleek aukerak eta imar dutela, nun zapalduko, nun izkutatuko naiz, pentsatu behar dutela. Ez, alde batetik dabe, araun multzo horiek, eta irakasle bezala iruditzen zait, bai hausen hartzen dugula ze jarduera proposatuko ditugun, eta ze helburu lortu nahi ditugun horiekin, baina jarduera neutroak proposatzen saiatzeaz gain, denek parte hartze berdina izan dezaten ikasle guztik, kontuan hartu behar dugu, kanpo faktoreek ere eragiten dutela edo kanpo logikak. Eta gaur egun bizigean gizartean bizita eta aparte txiki-txikitatik kurrikulum ezkutuan bidez ikasle horiei transmititzen dizki egun balioak kontuan hartuta, gertatzen dena da naiz eta jarduera neutroa proposatu hasiera baten ikasle guzti parte hartzeko aukera bera eskainiko zaienak, gero bai generoai dagokionez edo baita beste bazterketa batzuei dagokionez ere, islatzen diala jokabide horiek ikasleengan. Eta orduan iruditzen zait, irakaslei dagokigula momentu hortan feedbacka erabili, haiekin klasea gelditu, hitz egin eta pixka eta hausnartu, eta ikaslei ere kritikotasuna lantzen saiatu behaiekin, eta azkenen jarrera horiek bultzatzea edo buelta baten batean. Orduan, hori pixkat hezkuntza formalai dagokionez. Eta gero, hezkuntza ez formalai dagokionez, ere aipatu nahi nuen leire ikusietela hemen, zean, mastra maierako lana gauzatzeakoan, ere topainula ari sorbena eta mugimendua izeneko proiektu pilotu batekin, bertan ere, Joixanen ikerketakin bat iten dute, eta ikusi zuten 12 urtetik aurrera batez ere nesken parte hartzea eta aniztasun funtzionala zutenen pertsonen parte hartzea gutxitu dezala eskolaz kanpoko kirol jardueretan edo jarduera fisikotan, eta beraz mugimendua eta sormena edo gorputza erazpena ere aukera proposa izan zitekela testu inguru inklusiboak sortu ahal izateko. Eta pixkat, komentatu nahi nituen orokorrean, alde batetikan iruditzen zaitela herri bezala badakaula ardura hezkuntza sistema formal edo ez formaletik haratago komunitate bezala inklusioan gaia jorratzeko, hezitzaileak formatzeko eta jendartea orokorren kontzientziatzeko. Beste alde batetik garrantzitsua iruditzen zait ere jada existitzen dian eta funtzionatzen duten eredu inklusibok sozializatzea eta ikustaraztea, egon badaude, baina askotan ez dakigu bertan daudela edo ez dakagu hoien berri, eta egia da agian ezin diala hartuta bere hortan aplikatu, testuinguru bakoitza aztertu behar dalako eta bertako beharretara egokitu, baina hori ere garrantzitsua iruditzen zait. Eta beste alde batetik aipatu nahi nuen, esan dut kirola eta jarduera fisikoa
orokorrean gizarte honen isla dela ez, baina aldi beren izan daitezkela tresna proposa guk haietan eragin eta hoien bidez gizartea eraldatzeko. Eta azken baten, aurren eta etorkizuneko gizartea osatuko duten pertsonen mundua ikusteko era jolasa da, eta guk hoietan eragite badegu eta balio batzuk transmititze baitugu, gero aukera eman dezakegu, mundu hori aldatzeko ezakit gure aletxoa jarri dezakegu. Eta, ziur zerbait hartu zaitela, baina honekin bukatzen dut, eskerrik asko zuen arretagatik, eta gero galderak erantzuteko prest izango gara. Gehien txonak hemen zauten batzuk gehien, batzuk zautzen zaitu beste bintzat. Baina, pixkat saiatuko naiz hauek aipatu dutenen hildotik. Pixka bat nire iaia 40 urteko esperientzia herri honetan, gorputz hezkuntzarekin eta inguruko beste gauza askorekin lotutakoen inguruan, ze kontesto edo ze struktura sortzaile hortatik bideratu duten hainbeste urtetan zehar, ezta? Hor, normalean kirol estruktura sozialera joango naiz, horrek korpus bat osatzen du eskola kontestuen inguruan, eta dudarik ez dago ordu lektiboen inguruan eta formala ez den hezkuntza horren inguruan sortu dela horrelako dikotomia bat urte luzetan, non aldaketa nabariak izan dituen, batez ere lasarten. Oraindik gogoratzen naiz, lehen hamarkadaiek, pentsatu noiztik egin naizin hitz egiten, 80ko hamarkadak dira, orain hitz egiten ari garen guzti hau oso famili xume eta gutxiren esku zegoela honen antolaketaren eredua. Esango nuke, eskola estrukturatik sozialki inongo determinazio edo elkarteekin lotzen etzena, eta era berean, ikastola batean, kompetentzi maila hartuko zuen, ausazko eta motibatuta zegoen pertsona baten baitan. Honek esan nahi du, formakuntza ez formala eskolaz kanpo egiten zen jarduera hori, sujeto bat edo biren esku representatibo zirela herrian. Oraindik gogoan ditut, representazio horiek noren eskuetan ziren, gehienak gurasoak ziren, eta ni hor bilakatu nintzen azan, motibatzaile hutsa, eta dudarik ez, eskola ordu formaletik, inolaz ere arautegian, legean, eta batez ere gure kontratuan, ezarrita ez zegoen jarduera mota bat. Urtea junala, horrek ematen zaitu ofiziotik, eta batez ere nire afiziotik beti izan dut ikerketa afizioa, ikuspegi antropologiko zein soziologikotik, horrek eramaten zaitu zure egunerokotasuna eztabaidan jartzea, barrua begiratzea eta pixka bat kontekstua edo korpus hori ere ezagutu nahia. Honek eraman nindun urte luzez, hendikan gogoan daukat 2000 urtean, urte batzuk ondu nitzala ikastolatik 5 urte eszedentzian, Euskal Herriko mailan esperientzia piloto batzuk batipat, pilotaren sustapena hezkuntza fisikoaren egin zitekela, eta herri kirolaena ere, nire aldarrikapen bat sutsua izan zelako garai hartan, kontziente nintzelako nahi bale maezu eta banituelako frogak, baina urte batzu pasa ondoren berriz erabaki nuenean bueltatzea, aurkitu nintzen, hau ikertu barret, eskuartean zer daukaten eta inguruan ze gertatzen zaidan, ikertzen hasi barret. Orduan, lasarteko inguru soziala aztertu behar dezu, eta hor topatzen zea, bazuk uste duzu baino jende gehiagok ere jakimina badaukala, errezeloa duten jendeak ere bai, non zerbait ikertzea sartzen zarenean, batez ere instituzio batzuk. Eta hor ere topatzen dituzu jende bat, zure arlokoa, gorputz hezkuntzakoa, non, motibatua sentitu daiteke, kaso askotan izan dugu, eta, nik hori izan dut iristeko gure diferentziak mahai gainean jarri, arrazoituz eta konklusio txukunetara iristea, gero naiz bakutzak euki konteksto bat edo beste. Baina, tarte hortan, zalantza sakonetako bat azkenean, jartzen zana zen, gu izate hori, eta gu determinazio izan daiteke herri, eskola edo kirol jarduera, gu izate hori oso zalantzan ikusita, naiz herri mailan izaera, irudia eta balioen zalantzak oso zalantzan egon. Orduan, beraz hor, balio horren interpretazio kulturala ikusten zenun
eskola bera eta hor osatzen ari ginenok eskutik alde egiteko moduan zegoela, agian alde egin da. Bueno, hori izan zen pixkat niretzat barrua sartzeko, 6 urte pasan ditun, pixka bat hildo hori ikertzen, batipat aurrena ez delako bakarrik modu representatiboan zenbatek egiten dute kirola lehen urtean hau adin txikukoa gehixo 15 urtekoa gutxiago da 16, baizik da ez. Pixka bat iragana ikusi behar dezu, zure arloa ezagutu behar dezu, bai historikoki osotasun batean eta bai lokalizatuta ere zer. Horrek denbora eta autokritika handiak ematen dizkizu, eta gero azkenean tarte hortan konklusio batetara iristen zea, pixka bat ze gertatu da hemen nik jokaera hainbeste desberdin izateko, eta momentu puntual batzuetan umeak gauza hau oso gustokoa zuena adin txikietan, orain hankaz gora joan eta usteko. Danak dituzu ezagunak, eskola kirola ere, pixka bat koordinatzaile eskolaren identifikazioan urte askotan izanun, eta gero jakun kirol elkarteekin, eta gauzatu zeren frente ubere tokatu zitzaian bizitzea. Etzan erresa izan, pauso handian nire ustez, baina bazitun bere flakezi galantak ere. Hori ere esan behar da. Bueno, tarte hortan konturatzen zea, zuri gorputza eman dizun gorputz hezkuntza formale horrek, instituzionalki oso estrukturatuta dagoen gauz badala, diskurso bateratu bat ez dela izan, eta ausazko iritsi daiteken irakasle edo monitoren esku determinazio handia eduki dezaken proiektu bat izan zitekeela, bai edozin eskolaz kanpoko jarduera batean, edo baita ere gorputz hezkuntza barruan. Guri diskurso hegemonikoa kurrikulum bidez ezarri zaigu urte askotan, batzuk jarraipen sutsua egiteko preste egongo ziren, beste batzuk autokritika pixkat egin eta inguruan gauzatzeko, eta beste batzuk baita ere lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzarekin lotura bilatu nahi izatea. Nik etapa horiek pasa ditut, batzutan esperientzia hobeagoa izan da beste tamaino, baina horrek eraman zaitu pixka bat rekonozitzea, non diskurso hori oso inflazioratuta edo inflazioz osatua izan den, sarritan, eta inflazio hori neurtzeko tresnak funtzionatzen du, edo ez du funtzionatzen, autokritika egin zezakena bakarra irakaslea. Neri inoitz etzait eskatu eskolan gorputz hezkuntzako programa baten inguruan eztabaida zuzendari etzait etorri kirol koordinatzaile ez dakit nungoa esanez, horekin ez gaude. Ados, hau zergatik egiten duzu. Zergatikan ematen dituzu inok ez dituzu ematen eta zuk mendira umea. Ez dago dekretoz ez dute usten. Arriskutsua da. Nola aterako zera 25 pertsonakin bakarrik? Hor, hildo funtzional horrek ekartzen zuen, inflazioa handia zegoela determinazio edo diskursoan, eta goera berean, zuk ikusten dezunak, zure nahietara ekartzeko zailtasunak ere ugari. Ugaritasun hortan historiak histori, konturatzen zea historiak teoria bat osatzen du, teoriak azkenean ideologi batera zaramatza, eta ideologi hori, bai gorputz hezkuntzan eta zer esanik ez, formala ez den, kirol jardueretan, erabat instrumentalizazio politiko eta ikuspegi politiko batez zuzendua izan dela, eta ausartuko naiz esatea, naiz pixkat kanpoan nagon orain, momentuan ere dagoela leku askotan, non, zuek bezalaxe, norbaitzu kezka hauekin guzti hau abiatzeko, zalantzan jartzeko, eztabaidatzeko eta barrua sartu, eta pixka bat jakiteko zer gertatzen den, sentimentu hori, oraindikan ere ez dut ikusten leku askotan. Beraz, jotzen ditut herrigintzako historia hauek kirol lak suposatzen duena ikusita kezkan jarri, eta gutxienez galdera egiteko. Noragoaz, zer nahi dugu, ze eratan, norekin. Gauza guzti horren inguruan. Hor dudik ez dago ni aurkitu naizen esperientzian, hezkuntza formalean zein, formala ez den hezkuntzan, zubilan bateratu bat ez da egon, eta eskolari gaur egun era modu tradizionalean
obedientzia, sakrifizioa eta egunerokotasun jarraipenarei garrantzia ematen zitzaion kirol estrukturarek, erabat goizetik gana iruntzenik konsideratu nun eta askotan eztabaida izaten genuen gure zikloetan dena integrala bihurtu zen. Dana hezkuntza integrala zen. Iatzian arroza bakarrik integrala. Hezkuntza kontestua, jarduerak, molde guztiak integrala ziren. Eta nik esaten nun, nola da posible menpekotasun hori bizi duten eta dekretoz bizi dugun jarduera hortan goizetik aniluntzea zuk bihurtzea jarraipen xume batekin egin segizak egiten, lasai guztua zabiltzak eta jarrai dezatela. Arazorik ez dezatela ekarri honen gaina. Bueno, ni hor murgildu naiz urte askotan, da ni bezala, hemen dauden gorputz hezkuntzako irakasle asko eta esperientzia daukazutenak, agian poz bat hartzen dut, azken urteetan mintzan nabaritu dut soaten inguruan, eta batez ere gazteak, eta hemen beste batzuk ere ezagutzen ditut hor, pixka bat gorputz hezkuntza inguruan nozio berriak, planteamendu berriak, baita ere ikuspegi hori unibertsitate mailan oso ezaguna ditut berrikuntzaren alde, eta batez ere galdera egin dutenak, eta noruz guazenak, kritikak jarri dutenak, ikusten ditut beste era batea datozten sujetuak direla, pena bakarrik ikusita non eroi daitezken eta batipat ausazko bat gehiago izateko aukera hori, ez baian ez baduzue jartzen behintzat, horrek emango liake ez. Egotea lanpostu baduzun zentzuan edo zerbait kubritzen ez duen zentzu hortan, hegemoniari jarraitzen ez. Hori hildo orokordik, nahi bali maezu, Lasarten aurkitutakoa. Bitxikeri asko dira tartean, oso lagundua izan naiz, Lasarteko jende, zesango izunik, kirol ikuspegi anintzontan, eta segurasko jartzen ginean eztabaidatzen bagenitun oso desberdintasuna handia. Baina baita ere motivazio alditik egite zuen jendeak, ikusi gabe askotan loturak, jatortasun oso egiten zutenak, inkluso zenbait momentutan aldatzeko presta duenak ere. Asko izan du dira. Olako ikerketa bat aurrera egiteko, nahi zuke sentimentuz jokatu, bitarteko handia behar dezu aldamenean, eta alde hortan mintzat beti eskertu diet, eta hor izen abizen asko dira, eta sentitu izan naiz, pixka bat egin duan edo egin nuen ikerketa horren inguruan gauzatua pixkat talde kontekstu baten eta batipat jende batentzat ere bai, ez? Korpusaren diferentzia hortan, funtsezkoena, determinazio mailan gero aterako da galderatan, nik esango nuke oso manifestazio komplexua dela kirol fisiko eta jarduera fisiko eta inguratze hau. Bestaletikan, ez esango izunik, determinazio nabarmena nabaritu dutena da, gorputza izan dela estea behartuen gaituena, nik fisikoki hala ezagutu den honek, bai kirolean, kirol profesionalean, eta gorputz hezkuntza pentsatu gure garaian zertzan, kuriosoa da, baina gu liburu bagenun, eta memorizatu egin behar genuen, soinketako tabla, ojo, horietako bat egindakoa naiz, no? Horietako bat ez, horrela ezitakoa. Jakinda hori hor dagoela, ni pentsatzen dut, gorputza estea baino, gorputza erabili behar dezula beste heziketa alternatiboak egiteko bizian, ez? Bitarteko bat izan behar da gorputza, beste heziketa modelo bat izateko. Ez gorputza ezi. Ikusiko bazute, kirol estruktura repetitibotan, askotan egin dugu hori, eta Josakenek ere bere garaian egin dugu hori. Hori gauzatu konturatu nintzen arte. Tarte hortan, 3 jokabide ezagutu ditu nik Lasarten horian eta nire inguruan, gorputz hezkuntzan. Bati bat, jokabide motorra, esango genuke gorputz fisikoa, ekintza, non protagonista nagusia, benetako gorputza fisikoa estea da, eta nahi bali maezuko milen artean, itxura bat izatea, beraz, ezigarritasun hori itxurak eramango du. Eta argi esan dezake, baina hori gorputz hezkuntzak ere, bai. Beraz hor, ekintzak edituko litzateke motor bezala. Bigarrena, elkar ekintza motorra, asko murgildu naizena agian, gehiegi batzutan, nire ikono txikia izan da, barne sentimentutik, nahi bale maezu, jolasaren printzipiotik,
erresago egiten zitzaidalako metodologikoki ere, era bat bustitzea eta parte hartzea hartzen zaituen gauz badelako, eta hori da gorputz emozionala abian jartzea, umeari, eta azken batean desio baten provokazioa, gustagarri egitea, motibatzeko aldaketak suposatzea, eta azken batean, nahi bali maezu, pike selektibo hortan emozioiek ikuitu eta berplantatzea berari. Ze, Kristo, zu ere gaizea, hori bezala lehenago edo, trampa batekin edo bestekin, horko barrungo ilusio hori desio bihurtzeko. Hor, nik uste sortzen den desioak askotakoak izan du dira, gero hor beste jende bat ez da eroso sentitzen, ekintza fisikoan. Eta hor, umeak ere, bere esplikazioak eskatzen dizkizu, eta konturatzen zea, zein zean emozionalki oso potente da bilena, eta zein dan, erabat interpretatiboki ekintzan disfrutatzen duna. Eta hirugarren esango genuke gelditzen dela da hor, kompetentzi kulturala, ez? Azkenean hori da ezagutza mental bat, non oso zaila den zerbait desideratzea gorputz kirol jardura fisikoetan, ezagutzen ez ez. Eta transmisio kulturala bera ere oso urruti xamar eukidegu urte askotan gorputz hezkuntza arloan. Eta zer esanik ez, formala ez den hezkuntzan, hau da, arratsalen 5:00 aurrea. Selektiboki iritsiko zeleko batean, Beñatek aipatu ditu hainbeste adibide, berak inklusibitatean ere aipatu ditu beste hainbat zea, eta azkenean zu murgiltzen zea kontzienteki mundu hortan. Honek eztabaida batera eman gaitu, rekonozitzeko ez da batera erresa, eta nik naziogintza partekatu nahi dugunen artean, eta batipat hemen foro hontan aldarrikatzen dituzuen planteamendu hauetan, dudik ikusten etena da salto kualitatibo handi bat eman beharra, azken batean eskuartean izan duguna, agian leku guztietan ez, eta honekin ez nuke inor sentitu arazi nahi, baina zergatik aiztea globalizatzen kontestu hori, ez bakutzak badakigu non murgiltzen gean, errestasunak ere bai, afinizioak ere bai, ideologiak ere respetagarria dira, baina nik berrinterpretazio berri bat ematekoen alde naiz eskuartean dugun dinamika honi, ezta? Definitzia, zentzu batean zuhaitz handi bat osatzen dugu kontestu honek, eta zuhaitz handi baten osaketa egiten dut kirol kontestu honetan, ez da lako gorputz hezkuntza bakarrik, ez da eskolaz kanpo edo formal ez den hezkuntza bakarrik, hor dituzu kirol elkarteak, hor dituzu kirol teknikariak, gorputz hezkuntzako irakasleak, guraso batzordeak, udaletxea, eskola kirol propioa egiten duten beste elkarte batzuk. Niretzako hori zuhaitz handi bada, zuhaitz horrek adarrak eta enborrak ditu, eta enbor bakoitzak ditu bere adar txikiak eta zotzak. Orduan, salbatzailerik ez dago, zuhaitz oso hori mugitzeko berrasmazio potente bat gauzatzen ez bageazten pixkanak. Orduan, mamia eta azala bereiztu hartzeko garaiak ditugu. Eta nire ustez, ezker ikuspegi batetik, eta hau, ez da foro hau bakarrik, desente biltzen gean foroa bagaude oraindik arlo hontakoak, eta autokritika handia egiten du ni tarteko garaia da. Ezin da determinazio herrikoi batean, menpekotasunak ezarri digun dinamika baten forofo izan. Berriz esango. Sentitzen denai, txikietan saiatuko naiz, goxo adierazten, asarretu gabe guzti honek zer esan nahi duen. Eta askotan erori gera kontuatu gabe. Zergatikan? Oso estruktura intentzionatua delako, oso garatua delako, eta ez delako bat ere erraza, eta kontuz, ez dut uste utopia denik, ez da bate erraza kontrako orienten ibiltzea, eta behiratu, ze kosteak izan ditun, ze gauzak izan ditun, zer entzun beharko duzun, bakar-bakari ikusten dut, dinamika hori herri txiki batean, non segurazko determinazio kompetitiborik handiena izan daitekela, herri bat izango dela, usurbil bezala esango izunik, berdintzai zaldibi edo altzo. Hoi puskatu eta zerbait egitea hola, ez da erresa. Baina niretzat haustura hori eman beharra dukagula iruditzen zait, ezta? Beraz, tradizioaren pixoa handia izan dugu,
eta ikuspegi honetatik zuek, eta hemen zaudeten batzuk ere bai, hoi ondare hori eraldatzeko garaia iritsi zaigu. Iritsi zaigu. Tarte hortan aurrak ditugu. Aztertu ditutenak 12-16 urtekoak izan duzian. Benetan datu harrigarriak dira. Datu horiek beti azterketa bat egiten den garaian, baditu autokritikarako positibotasun handiak, eta zer izanik ez bestaldekoak ere bai. Niretzat generoarena eta adinarena izan duzian desberdintasun makroak. Eta generoaren esaten etena da, herri askotan eta gurean barne, berdintasunaren izenean, kirol jarduerak gehienak mutilen ikuspegitik egin den bakarra da, alde batetik, bestea zerbitzu berdina eskaini. Gogorra da. Baina gertatzen da, oso datu esanguratsua dira, eta gero determinazioa ematen dizu momentu batean adinak, jatek ere bai, baina leku guztietako gauz bada, beraz, zerbait egiten ari gara gaizki, da pixkat gora egin ala, utzi egiten dute. Utzi egiten dute jarduera modelo bat, herriak edo inguruak, edo zuhaitz horrek antolatzen duten haiek eskaintzen dutena. Eta orduan kriston meritua dute, eta segurazki hemen egongo zarete galdeketa hori betesten dutenetako bat, kriston meritua dute lasartear batez ere neskek arrazoi bategatik kapazak izan duzian 2011-2012an, hortzegoen utxune, zuhaitz horren utxunea, determinazio hori, herri mailan eskaintzen ez dionak, bitarteko pertsonalak bilatzen. Horregatik junda murgilduta jende bat, eta guk esaten dugu, bai, denako hain estetikari eta itxurari begiratuz dabiltza. Ez, ze erremedio gelditu zitzaien jende askori, dantza garaikidea, dantza tradizionalera, ez dakin noa joatea. Zergatik hain determinazioa nahi izan zutelako? Ez, behartu egin ditugun determinazio nagusinetako bada traslazioa. Hau da, eskaintza berdina denentzako. Eta norbaitek galdetuko du. Baina bereiztik baldago. Noski bai, hori da arazoa. Hori daukago zuhaitz handi hortan. Ezin dira eskaintza guztiak. Eta baina aukera egin ditu froga ugari. Egatu ze frogak egin genitun Jakunekin, eta hemen dago bat aurrean bera guraso batzordeko ordezkari zen garaian, hau zela eta etzela, ze aldaketa posibleak, bizikletakin ez dakizer, mendi irterakin ez dakizer, hau lehiatasunak kendu, jolasa bihurtua bat, esaten ziguten asko, baina hau, alakarta ematea da gauza. Baina horrek ekarriko gaitu pixkana hildo bat definituz. Hori da, uste posible dela, eta, bueno, hildo batzuk ematen nahi dira, esperientzi baikor batzuk ikusten ditugu, ez da. Gainentzen konklusioa zenbat egiten zuten eta datu estadistikoak ematea ez naiz etorri. Argi da hemen bezalaxe Oiartzunen eta hemen bezalaxe Errenterin edo Basurton egoera federatu bat maskulinizatuta dagoela era bat eta lehia federatu gabekoa era bat beste alde bat feministatua dagoela. Hori estadistikoki ez du Josanek esaten, baizik eta ikusi dituten ikerketa antropologikoak, orain dela 20 urtekoak ere. Azkenean, zerbaitegatik, eta gauza hau erresa egiten da ere instituzio eskolar bat bezala funtzionatzen jartzeko, zen ez dituzu burua usteak, askotan hemen batzuik gertatu zaizkigunak. Balio aldetik, motivazio aldetik eta nik ikusi ditut, eta lasartetik bizi izan dut, izugarrizko dato positiboak daude, eragin handia duen determinazioa eta oso leku gutxitan ikusi detena, eta esango nuke esperientzi piloto bat egiteko datu asko ditut kuadrilategitik. Horrek zentzu zabalean ze determinazio positiboak ekartzen ditun, batez ere ez dauden situazio batzuk abian jartzeko, zergatik hor konnotazio handia da adin batean, misto parte hartzea onartzen duen mutilak edo neskak. Eta hor datuak zoragarriak ziren. Horrek esan nahi du, 10 urtekin, 11ekin zailak ikusiko genitu bezalaxe, 15-16 urteko jendeak esaten dizu, jarduera bat aurre emateko kondizio hauetan nik ez nuk izan oztoporik. Hori puntu handi bada. Eta batez ere, horietan positibotasunik handina emakumeen datuak izaten ziren.
Horrekin ze murgildu barreit, ez naiz hasiko zein dan Lasartean, da gero nahi badezute edozein utziko nioke, eta pasatzeko ere prest nago, atera dien datu guztiak, benetan esate dizuet, murgiltzen da zein da herriko ikono nagusia. Ez dago esan behar, futbola, bigarrena zein da, bestea, hirugarrena zein da, saskibala, laugarrena zein da. Bueno, hor, ranking bat osatzen da. Baina hori baino gehiago da, elemento pensatibo, ume horrek edo gazte horiek zer dirizkiote. Eta nik hor kokatzen dute etorkizuna, ez? Segur asko galdera egingo zaigu eta zer. Baditut atera zaizkian idea pertsonal batzuk, baditu reto batzuk beste leku batzutan usurbilen bezala martxan jartzen saiatu garenak, gehienak herri txikian dira, ez da 18.000 eta pikoko biztanea ematen den garaian, eta bueno, haustura zegoen une horietan zerbait kojunturalki egiten saiatu garenak. Aipatuko ditugu, nahi badezue gero. Eta nik hor gauza positibo egin inguruan horrekin gelditzen naiz. Azkenean, kirol zaletua dugu, naiz dato ezkor batzuk ere azaldu dian, eta sekulan ez dira iristen gaurko unean osasun erakundeak ematen duen ranking famoso hortan, ez dakizea adineko umeak 5 ordu, 6 ordu astean egin behar ditu jarduera fisikoa. Bueno, erakundeak hor daude, baina aztertu behar dituguna era lokalizatuan gure umeak zer dute, zer egiten dute, zema denbora dute. Hori dena aztertzeko aukera izan nuen, eta hor garbi ikusten da, diferentzia ere, mutilek doble egiten dutela denboraz bakarrik, neske baino. Baina ikusi bada gero, zenbatek ez dute egiten, hainbesteko proportzio batek. Zenbatek egiten dute federatua, zenbatek egiten dute lehia ez federatua. Eta zenbat dago lehia bai, baina federatu ez duna, nahi ez duena. Azken bi hauek batzen badituzu, azaltzen da dinamika bat, non esaten ezu, lehiari gabeko, jarduera sozial batean, gauza arautu bat, reglatu bat, eta programatu bat bali madukagu, nola ez dut parte hartuko. Eta hontan ere badira esperientzi batzuk. Ez Josanek eginak, baina bai herri askotan, Tolosakoak ezautze ditut, Anoetakoak ezautze ditut, Beasaingoak ezautze ditut, pixkat kuadrilatekin mailan, jende helduagoakin, kuadrila sendoagoakin, egin zirenak. Zein izan zen horien deklibea, hankaz gora juteko elemento nagusinetako bat? Ardura. Eta kolektibo edo zuaitz handi hortan, normalean hegemonikoki lehendabizi hartzen duen nahi, dena eruditzen zaio. Zeinbait eta gehiago pustutzen den, kudeak eta handiago eskatzen du. Eta gero hor okerrena da. Transmititzen gauz bat, ona edo funtzionala izan dena, ez dugu jakin. Edo ez dugu asmatu. Orduan, olako adibidere asko ditut. Beraz, baditugu elemento batzuk, ikerketa soziologiko batzuk, kirol jarduera fisikoekin lotuak, hainbeste lotura eduki gabe hezkuntza formala eta formala ez dena, baino postasuna daukat eta horrekin gelditu nintzen, eta naiz erretiatuta egon oain buruan hori gelditu zait, oso kirolzalea den herri badala, Lasarte, izkutuan ditula estruktura funtzional asko, eta klaro, horiek objektibizatzen bali dituzu, polikiroldegian zema sartzen diren, eta eskola kiroldegian zema izenak ematen duten, eta horrekin bukatzen bali maezu, kontekstua erdira etortzen da. Ez, aztertu ikusten ez den hori. Horren bitartekoak azpitik horren mamia ikustekoaren aldekoan nintzateke. Ez naiz luzatuko. Bestela badira hemen gauza bitxikeri gehiago, baino gelditzen naiz badala momentua, segurazko kezka hontatik badala bide bat, eta simbolikoki Lasarten hau inklusibitate hau eta jarduera fisikoez kezkatuta entitate bat eta behiratu, azkenen partidu bat, esatena, politizatu esan delenago, partidu bat murgildu da, eta beraz, bada garaia pentsatzen dut, ez konturatu ez delako, baina kirol jarduera izan daiteke ezker ikuspegi batetik. Segur asko naziogintzan eduki ezakegun aldarrikapen txukunentako bat egiteko aukera edo ate bat.
naiz jende asko eta asko, ez uste. Eta naiz ez liguteken utziko. Hori ere, esan behar da. Beste gauz asko bezala. Baina bai, sinisten dut. Beraz, eskerrik asko. Entzuteagatik. Bueno, eskerrik asko hiruei. Bai gaurko saioagatik eta bueno, lantaldean izenen ere eskerrik asko, ba bueno. Hasieratik prestutasuna hartu zen utelako gaur hemen egotea eta bueno, bai Otsaien, bai atzeratu genuen da gaur ere hemen zaudete eta bueno, eskerrik asko lantalde osoan izenen.